Kaixo, ni Ane naiz, nire pertsonaia Leire da. 21 urte ditut, donostiarra naiz, zehazki antiguotarra. Baina zitartzen az, eta olatzen papera iteot irabazi arte. 17 urtekoaz eta zaldi barreko naz. Kaixo, ni Ane Garmendia naiz, eta itxasoren papera egiten dut. 16 urte ditut eta Oiartzuarra naiz. Kaixo, Zuen Parantza naiz, eta Arene da nire pertsonaia. 18 urte ditut eta Donostiarra naiz, antiguokoa. Haupa antiguo. Ni Naia naiz eta Noraren pertsonaia egiten dut. Nik 20 urte ditut eta Donostikoa naiz. Nire kirol gogoena futbola. Nire referentetako bat da Han Kirby. Zer ezin jolastuna den emakume bat, que me encanta, la mejor. Nire kirol gogokoena beti izan da futbola, egia esan, ze gehien egin detena izan da. Eta, bueno, gero surfa ere asko gustatzen zait, ez naiz pro, baina, bueno, saiatzen naiz. Kirola baino, dantza denetarik. Euskal dantza, hip-hopa, baleta, jasa, denetarik. Kirol gogokoena futbola, txikitatik nintzen ez gogoen. Txikitatik dantza egiten dut eta yoga ere. Kirola gogokoena Alex Morgan edo bestela Irene Paredesera asko gustatzen zait. Kirolari gogokoena, bitu asko gustatzen zait, Nadal. Ze txikitatik ikusi izan dit tenisa, eta, bueno, asko gustatzen zait. Brai Arnolet, dantzari bat, oso ona, eta kontemporaneoko dantzaria. Bai, sukaldatzea asko gustatzen zait eta idaztea ere. Asko gustatzen zait musika entzutea eta gitarra jotzen. Dantzaz gain gitarra jotzen dut, ukelelea ere bai, eta abestu egiten dut. Kantetien, pila guztetan eta kantetien. Eske niri musika pila gustatzen zait, baina, bueno, gehien gustatzen zaidana da txenatu intzait, barkatu, Zakit. Kentzazpiren Malen. Inglesez entzuten musika asko, Shawn Mendes asko, baina euskaraz esango nuke gogoak, ez nebeltzana. Momentu honetan, Nogenen Oxigeno. Bat esangot berez izetan honetako dela Salvador Neriotzean, eta gero Leiban Godzilla. Paul Grange pila gustatzen zait, osea, Paul Grangeen abesti guztiak generalean, txokolatit oso goko dut, eta denak, más o menos. Aquelarre eta Coco, me encanta. Bi esango ditu. Bat Cinema Paradiso eta bestea Encadenados. Neri musikalak asko ustez dezkit, orduan bat aukeratzekotan, Mamma Mia aukeratuko nuke. Zango nuke adibidez Harry Potterren pelikulak asko gustatzen zait. Pearl Harbor pila gustatzen zait. Liburua, klaseako irakurri nuen El Círculo Escarlata eta asko gustatzen zait. Estás bien cuando eres tú, Black Coat. Liburua Mariposa. Juntos nada más eta Xokolat asko gustatzen zait ere. La danza de los tulipanes, benetan irakurri. Arene gandik hartuko nuke beti hitz egin baino lehen pentsatzen duela. Asko batzutan gehiegi, baina ondo dago, batzuetan buelta batzuk ematea. Eta karaktera baduela eta bere nortasuna oso markatua dagoela. Asko borrokatzen duela gustatzen zaizkio ondo zenari. Itxasotaz gustatzen zait, beak maite duen jendia eta bere lagunak asko defendatzen ditu. Eta pertsona oso zuzena eta argizela da, berbaiterako orduen eta hori tira gustatzen. Leireri buruz asko gustatzen zait gauza dazkala oso argiak, nik uste dela neska bastante kondoso de frente esaten den moduan, eta gainera bastante feliziana, hola. Nerekin asko konexio hori dauka, anerekin ere.